Bitxiki supermerkatua da guretzak tribuen ezabaketa obratzen duen toki simbolikoena. Erosketak eta erosketa alak kontsumo gizartearraren kide moldatzen gaitu, eta galduak zuertatzen gara bapatean. Garaipen erraldoia, karriota betetzen da mukurutzen, astean behin, eta pagatzeko orduan errokan jartzen. Karta bankarioa eskuan niztan, ahala zagerian. Eguerdiko bazkarian zer kozina kezka bakartzak daukan jendearen erdian. Tribukideen arroz izaera usna daiteke. Ezaugarrien itzageak eskizofreniko bihurtzeko arriskuan jartzen gaitu. Duela aspaldi adibidez, supermerkatuko gaznategian nengoen, zerbitzari anderearen aiduru, oberenetik manatzeko prez. Lerro buruan egonagatik, frantses puru eta eder batean mintzo zen gizon heldu berria zerbitzatu zuen. Zuzurlatu zeni, Espainiak zimur. Zaude, badut jende hemen. Gaitzitu erren nintzen, lentasuna alde neukalako, eta gazna euskaraz eskatzeagatik, tribuaren ari hautziaren ondorioz, neure kontsumitzaile eskubideaz ere, desjabetua izan nintzelako. Burua alkez plegaturik gero, jendez nintzenez bagaldezka, txume-txumea gazna puska hartu nion. Izilik eta mutu gorantziak etzera ozenika oskatu gabean. Kezuaren arintzeko, psikoanalista hon baten beharra neukala, kolpatzen nuen nirekiko. Etzia. Eman nuen denbora alabaina, bilo frizatu berriez, arroz egoen emaztea, zantzana eta beren hortasunaz, ni bezain ahalkezela ulertzeko. Eta frantses egokiaren aitzinean, baliatzen ninduela, ialoska eroaten ninduen arkaismoaren loitik atera zela frogatzeko. Norbera baino inutilagoen premia bada beti.